gure irudi berria, katalogo finkoko Garagardoen irudi berria, labelin edo pakagin berritua. Freskatu nahi izan dugu, ikusten dugulako mundua eta sektorea osoarin doala, eta gainera gure markarekin, gure historiarekin, gure enpresaren balioekin lotuago egon beharko litzateke irudi biziago bat lortu nahi genuena, ezta? Hemen bildu dugu jende guztia aurkezteko irudia bera, eta nola ez, modu festagarri eta fresko baten. Gaur hemen izango dugun ekitaldia bertso dastaketa izango da, holako esperimentu bat egingo dugu, bertsolari edo bertso saioa bera nahaztuko dugu Garagardoarekin eta ariketa freskoak egingo ditugu, eta gero izango ditugu sua taldeko kideak. Bost urte izan dira, ikusten da, Garagardo artisaua, Garagardo naturala, gora doala. Izan ere, merkatukotaren 100% dagoeneko bada Garagardo artisaua Euskal Herrian. Gure ekarpena eta gure tokitxoa bilatuz euskaldun filosofiarekin, natural eta bertoko produktuen filosofiarekin eta baita ere itsasoarekin lotuta, ez? 5 urte eta gero nahi izan dugu apurtxu bete irudia freskatu, ez? Ditugun erronkei aurre egiteko, ditugun emaitzei ere aurre egiteko eta hasteko, ezta?